Manifestazioaren buruan pankarta handi batek bildu ditu guztien aldarrikapenak, kaleratzerik, erreformarik eta inposaketarik ez, enplegua defenda dezagun. Atzean pankarta txiki ugari, bakoitza enpresa batzorde batekoa, beraiek antolatu dute gaurko martza. Gutxi batzuk ziren hasieran eta azkenean 310 bildu dira. Dugu bai Gasteizeko gobernuak zein Nafarroako gobernuak nota hartu beharko duela. Hemen jendarteak beraien politikei ezetz esan dielako. EH Bilduko eta sindikatuetako ordezkariak ere izan dira manifestazioan, komisionesek, UGTek, ESKak eta labek babestu dute deialdia. Murrizketekin eta lanordua luzatzen eta hormako erabakiekin kontrako norabidean egiten ari gara. Lanaldia handitzea suposatzen du langile gehiago kalera botatzea. Hori gaurko aldarrikapen bat, beste bat lan erreformaren kontra. Reforma laboralek ondorio hau dela, enplegu desagertu egunero eta hori eskatzen dugu. Plan errealak enpleguren alde. Iruñean ere milaka pertsona bildu dira manifestazioan, bertan izan dira baita ospitaleetako sukaldeetako langileak. Sukaldeetan onaira aldatu dute eta izugarri, asko enpeoratu da. Bilbon zein Iruñean manifestu beretsua irakurri dute amaieran, Madril, Euskadi eta Nafarroako gobernuei egin diete deia. Norabidea aldatzen ez duten bitartean, kapital handiaren eta bankarekin lerrokaturik jarraitzen duten bitartean, ez da suspertze ekonomikorik egongo. Bitartean borrokan jarraituko dutela diote.